Datorren astean, abenduaren 3 ospatzen da Euskararen nazioarteko eguna, eta Euskara zerbitzutik azken urteotan bezala jarduera ezberdinak prestatu ditugu, pizkat euskal kultura transmititzeko eta euskaraz aritzeko esparru ezberdinak aritzeko, beti ikusten dugu Euskara ikuspuntu akademiko batetik, izatea jarduera erakargarriagoak. Hasiko gara aste honetan udal batzan bertan, pleno bukatu ostean udal taldeok irakurriko dugu adierazpen instituzionala, eta gero batez ere abenduaren 1-tik 5-era jarduera ezberdinak ditugu. Baditugu bi jarduera mota ezberdinak, bata da pentsatuta helduei edo herritarrei, eta bestea ikastetxetan arituko da. Helduei begira baditugu bi jarduera nagusiak, lehena da abenduaren 2an 6etan Santa Claran, asteartean, non izango dugun makillaje artistikoaren ikastaratxo bat. Eta gero hurrengo egunean, abenduaren 3an, Euskararen nazioarteko egunean, Zuhaitz Gurrutxaga futbolari ohiaren bakarrizketa izango dugu Santa Claran 7etan, nortasun agiria humorezko bakarrizketarekin. Jarduera bi horiak doakoak dira, eta aforoa bete arte hor irekia egongo da edo norentzat. Gero horretaz aparte ikastetxetan lehen hizkuntzan ipuin kontalari bat izango dugu, abenduaren 1-tik 5-era zentru ezberdinetan, Maestro Zubeldia, Kanpantzan, Antonio Trueba, Gabriel Zelaya eta Ruperto Medina, lehen hizkuntza lehen eta bigarren mailetan, segun eta zentroa, eta bigarren hizkuntzan DBH-ko kurso ezberdinetan rap tailer bat izango dute Antonio Trueba, Santa Maria, Baionti, Repelega, Zunzunegi eta Astileku zentruetan. Errepelegako lanbide heziketa zentroan barreterapia tailer bat izango dute. Eta jarduera hauetaz gain kultura sailak igande honetan pizkat Euskararen astean sartzeko edo berotzeko aurrentzako antzerki bat eskainiko du. 6:30 Karmengo Ama ikastetxeetan. Sarrerak bakoak dira baita, eta Santa Clara kulturtegian har daitezke edo online baita.